Sandra. Opa. Sandra, ongi etorri. Hace música, ¿está? Bai, bai. Zer da zure eta San Sebastián eguna, Sandra? Ba, nire txo San Sebastián eguna, a ver, nik ulertzen dut donostiarrak ez direnek igual pentsa dezakete, bueno, hau zer da, baina niretzako San Sebastián eguna da urteko eguniko berena, bai. Urteko eguniko berena? Bai, dudari gabe. Beraz, hau entzuten duzunean, musika hau entzuten duzunean, Sandra, guztagun zer sentitzen duzuzuk? Zer sentitzen duten? Benetan zer sentitzen duten? Bai. Odolak irakiten dit. Bai. Benetan, bai. Bai. Momentu berezia, ez da oso berezia. Bai, oso berezia, bai. Hasi irudiak, dena. Eta, egia da gu ere ez garela donostiarrak, baina, bueno, jende asko eta asko ikusten du hau etxetik urtero, bai. Neri ere asko gustatzen zedo, tran. Bai, eta etxean ere ospatzen dira festa hauek, oso festa parte hartzailea da. Bai. Gaina, bueno, nik donostiai buruz bakarrik hitz egin dezaket, eta egun horretan ez dago... Ez desberdintasunik, ez politikako irizpiderik, ez arrazarik, ez lanbiderik denak geha donostiarrak. Egia da zoritxarrez azkeneko urte hauetan etxetik ospatu behar izan dugula eta izaten ari garela. Bai, tristura handia, bai. Neri, bai. Bai, izugarrizko tristura ematen dit, zenio hain egon beharko nintzake, ia dena prestatzen, gauean ateatzeko, ortripa barban daukasun zea hoi, eta, bueno, ba, utxik, egia da, utxik sentitzen naizela, bai. Atzo nola sentitu zinen? Atzo gaueko amabietan? Ba, triste. A ber, pozik lagunekin neolako, eta ospatu nuen, eta jo nuen, eta bestu nuen, baina oain esan detena, ez? Ba, jakinik urrengo gunean ez dakatelako lanik, bai, zerbait falta zait. Zure nonde datorkizu, sen hau, gogo? Familiatik eta batez ere aitaren gandik. Bai. Donosti eguna aita eta nire arteko... Topagunea da. Bai. Bai, emozionatzen daiz, bai. Eta noiztik daukazu beraz lotura danborradarekin, beti danik? Bai, jaio nintzenetik. Ez que nire familian... Aita ipatu duzu? Bai, aita eta biok. Nire familian ezin duzu loturarik ez izan. Bai. Derri horrez, atera beharra dago. Hori nire ama da. Union Artesanako kidea zara? Bai. 2018 urtetikan, bai. Bai, oain hori, 2017 urtean azizian emakumezko bazkideak izaten, eta niri iritsi zitean 2018 urtean. Zer nuen zalantzarik egin? Ez nuen zalantzarik egin, oso argi neukan, oso argi. Oain dikan ez genekinen, urte batzuk lehenago, nik beti esaten nio nahitari. Ni hemengo bazkide izango naiz. Bai. Sinesten zenuen, ikusten zenuen hori. Bai. Dena den hori iritsi baino lehen, 2010 edo izan zenuen aitarekin. Bai, 2006 azizian emakumeak gonbidatu bezala teatzen, izan zen aurreneko urtea, eta nire 2010 urtean iritsi zitzaidan aukera hori, eta zoragarri. Uste dut egun osoan egarrez eman duela. Bai, zer sentitzen zenuen? Holtza gainean, eske zindet esplikatu. Emozioa, behitu nea mona jatzeon, eta nea mona, bueno, danborra da zalei zugarria zan, eta nik publikoa begiatzen nun, eta nea mona ikusten nun. Bai, ez dakit, igual arraroa da, ez? Baina ni sentitzen nun hori. Eta urtero danborra da egunean, nera monarekin gogoratzen naiz, eta ikusten dut publikoan, bai. Baize, Union Artesana gogoratuko dugu elkarte erreferenteetako bat dela, eta zuek Konstituzio plazan egoten zarete, ez da? Bai, jetxieran. Erdi antzabote hor. Bai. Eta hori da, jendea ikusi, eta berdin du, eurila, hotza, berdin dio zeguraldi egiten duen. Eta jendea dago hortxe, eta denak, balden osan dudana, ez? Denak elkarrekin berdin du, bakoitzan undikan datorren, eta... Zu hor, holtzan egotea eta hori ikustea, nik negarra iten dut, nahi takin baktera. Bueno, hor atatzen gara, ama, aita, anaia eta laurok. Baina nik lotura berezia sentitzen dut aitarekin. Eta zupimila eta emezortzira arte, ezin zenuen ezkide izan, beste danborra da batzuan hori izatea zinen? Bai. Non ibiltzen zinen? Bai, ni egon naiz urte asko, ni egiakoa naiz, eta urte asko egon naiz arrano elkarteko danborra natatzen,
Gero atan nintzen Zurriola ikastolako gurasoen danborra dan, eta gero ja Unión Artesana, eta hortikan ez naiz mugituko. Zenba danborra da batean, eta bestean txikitan ere joko zenuen danborra noski? Bai, gainean aita aur danborra da, bueno, lan egin edo ardura duna zan, orduan ba, aukerak izan ditut, bai, hau danborra dan denetarik izan naiz ere. Ze garrantzia du txikitan jende ateratzeak jotzera danborra Donostian? Ez dakit, gure etxean adibidez oso garrantzitsua zen. Ezke ezin genuen imaginatu danborradan parte hartu gabe. Horri ikusten ari gara irudiak. Eta uniformen garrantzia ere bai, ez da eskola bakoitzak edo elkarte bakoitzak bere uniforme izaten duzta. Bai. Zu noren izenean hartzen zenuen parte txikitan? Bueno, ba, enie, atean naiz, paper desberdinetan edo... Osa, uniforme gabe, eta gehotean nintzen Maria Reina, bueno, Maria Reina zan egiako parrokia, eta hortxe ere, osa, ikastolarekin ez nahi zinizatea, ni beste leku batzuta mugitzen nintzen, orduan. Sandra, seme alabarik baduzu? Bai, bizar eta oiar. Bai. Eta pasadiezu transmisio hori egin duzu zuzuken, Bai. Eta ikut, ja ez di ateatzen aurdan borra da, baina ateatzen zirenen azzen egarrak. Bai. Guraso bezala, ez da? Bai, oso arro sentitzen nintzen. Zure arropak ere ekarri dituzu? Bai, hortxe da nire jantzia. Hori da Unión Artesana elkartearen arropa, azalduko diguzu? Nola den, ze berezitasun duen, edo... Bueno, ba, hor da urketaria, eta, bueno, ba, Unión Artesanako militar jantzia da frantziar militarrena, eta izango litzateke, pues, urketaria, eta, bueno, berezitasunik ez dauka, hoi, ba, Unión Artesanako anagrama dauka hortxe, eta, bueno, pixkat, urketarien jantziak gutxi gora berantzekoak, dia, ez daukaola berezitasun handirik. Hombra, niretzat oso berezia da, baina ez daukaola... Hau urtean behin aterako duzu armariotik, ez da? Ez, bitan ateratzen dut. Eta bestean noiz izaten da? Bai, abuztoren 20an baikan. Bueno, ez, oain ez gara olateatzen, arrantzalez ateatzen gara, baina leheno bai olateatzen ginen, abuztoren 20an baikan. Eta ze izaten duzu txukun-txukun, nongi jasota, garbituta prest. Bai, armairuan, bai. Bai, hau niretzako altxorra da. Erabiltzen duzun bakoitzean, gero garbitu egiten da, eta gorde egiten da bere lekuan berezera. Hori da. Eta beste berezitasun bat izaten dira, otorduak, ezta? Otorduak. Otorduen inguruan biltzen da San Sebastián egunean jendea. Bai, guk egiten dugu, bueno, goera normal batean geundenean, bezperan Unión Artesanan afaltzen dugu, gurasoak, anaia, nire lagun bat, eta ni eta izugarrizko parranda egiten dugu. Giroa da, bueno, aparta, gaina hori, ez dago adinaik, ez dago denak geha bat. Eta oso, ondo, geho etortzen dira, bueno, Gaztelubideko danborra da, Unión Artesanatik pasatzen da, bueno, bere ibilbidean, eta hor egoten gara, bat zuzentzen, eta beraiekin gaina, bueno, nik ez ditut hainbeste ezagutzen, baina ne aitak denak ezagutzen ditu. Orduan hor egoten dira, ba, bere historioa kontatzen, eta danborra da desberdina pasatzen dira, eta gero, bueno, lautako dola etxea, ze urrengo eguna bestela oso luzea da. Eta urrengo gunean ere denak elkarrekin egoten dira. Nire kasuan oso familiarra da. Bueno, goizean urrezko danborran jotzen dugu, bazkaltzen dugu eta gero Unión Artesana da. Eta zuen familiara, zuen maira angulak iristen dira? Ez dira iristen angulak. Bueno, guk bezperan menuan da ona, baina ez dira iristen angulak. Lehen esan diguzu zerbait angulei buruz, Sandra? Ez dena oso Donostiarra agian. Ez, barkatu. Ez, bueno, nik ez ditut astatu, eta zaito oso erakargarria iruditzen. Ni nahiago nuke dirua beste zerretan gastatu, baina, bueno, nik ulertzen dut, zerbait berezia dela, eta baina nik... Beitu hori da, igual, danborra datik gutxien gustatzen zaio dana. Eta gaurko eguna, gaur gauerdian, zer sentituko duzu? Behar bada bereziagoa izango da, gaurko gauerdiko momentua? Buf, oso tristea izango da, oso tristea, bai. Ez dela hor egon behartzen duten, ez da? Hoize, bai. Gaina, karo, gu behatzitan ateatzen geha, baina zeiter ditan, zazpitan, hortxe gaude, eta ja hori zarata eta mugimendua, jende guztia urduri, ze igual, ne aitak ia 50 urte dara mazki Unión Artesanan, baina beti urduri dago. Eta hori mugimendu hori, eta gero danborra da, eta gero faritxo bat egoten da, eta... Bai.
Sandra, zein da sarri egiren repertoriotik gehien gustatzen zaizun pieza? Bueno, martxas aparte, neri Diana asko gustatzen zait. Diana gustatzen zait. Bai, bai, bai. Bai? Bai, bai. Tirapu? Hala. Bai. Hau xe da? Bai. Egia esan oso polita da. Eta ez aguna, ez da? Oso polita. Oso polita. Bai. Hemen makilako gorrastintzen dituzu. Bai, bai. Gaina gustatzen zait, zerago da, borran zatia eta upelan bai. Edo zatia eta gustatzen zait desberdintzen danean. Bai. Eta esan duzu, 2017an hasi zirela emakumeak Union Artesanan... Azkide bezala. Azkide bezala, bai. Danborra jotzen, ez da? Bai. Zu 18tik aurrera irten zinen. Hori da. Asko ari da honditzen, zenbat zabete, zenbat bai. Kide zaudete? Jo, guain, ba, ezin dizut esan zenbat emakume dauden. Ze, hasieran izan nintzen ez, ba, hasieran kontoratzen, ba, nuen, baino, karo, gero eta gehiago geha, orduan, orain, ba, rapatu nautzu ezin dizut esan, baino, azkar di joa, bai, bai, eta zerrenda itxaro luze badago, bai, itxaro zerrenda luze badago, bai. Zuretzate izugarrizko berri ona izango zen, ez da? Izugarrizkoa. Gainean, kasualitatez nire urte betetzen guruan iritsi zitzaidan berri hori, eta bai. Bai, oso, bai. Ederki, Amaia Agirre, arratsaldeon. Amaia, zu nola ikusten duzu Donostiako danborrada da kanpotik begiratuta? Zakigu zuk inoiz parte hartu ote duzun? Kaixo denoi, ez. Egia esan nahiko urrutitik bizidet eta parte hartu sekula ez. Badozkat lagunak gertutik bizidutenak, baina nik ez. Eta justu ari horri tiraka, ez? Segin nahi nune Sandrak aipatu dut, zuek ere bai. Eta nire, bueno, informatu nez pixka bat, ez? Gustatzen zaite hitz egingo dugun gaiaz pixka bat jakitea. Eta oso historia interesgarria da, danborrada noiz sortu zen eta nundik sortu zen. Eta bitxikeri bat kontatu nahi, justu generoaren ikuspegitik, uste dute badala... Hori, ona ekartzeko kontu bat. Esaten da, emakumeek lehen aldiz, ez, 1980 buelta hortan hasi zirela, parte hartzen instrumentua jotzen, bai? Eta kresala elkartea izan zala aintzindaria, lehenago ere kantinera bezala ateratzen ziren noski, baina kantinera bezala. Eta ikerketek diote, guen dela, egun urteko danborraetan ere, emakume batzuk parte hartu zutela. Eta ez soilik kantineraz baita danborra jotzen ere. Eta adibidez, justu Sandra partaide den Union Artesanaren danborradako argazkietan ikusi daiteke nola emakumeak parte hartzen duten eta argazki hortan 50 bat azaltzen dira aurrean danborra dutela 1980 urte jira hortan. Eta honekin aipatu nahi nun, ba, zer dan ez, gizakia uste dela bakarra, ba, harri berean bi aldiz zerortzen dana, eta alardean bezala, ba, garai hartan ere, nola irainka hartu zituzten emakume haiek, eta beraiek erabaki omen zuten gehiago ez parte hartzea. Eta badakit, ba, gaur egun ere, 10 bat elkarte edo, bat bintzate bersoaren bidez gertutik ezagutu non, oraindik emakumeak, bueno, ba, onartzen ez dituztenak, ez da? Eta hortxe, nire aldarria o deialdia, badala garaia. Hortxe, eta borrokan, borrokan jarraitu beharra dago. Esan dugu zuentzat, zuretzat oso berri ona izan zela, Sandra? Bai. Bai? Bai, ea bai, zabaltzen bai. Den alde guztietara, bai, ez da? Bai, bai, bai. Gaur egun pentsezina da, bai, emakumen eta gizonen arteko desberdintasuna egitea, baina, bueno. Nik ulertzen dut ere, ba, garai bateko gizonei, ba, kostatzen zaiela, ba, aurrera itea, eta, bueno. Poliki-poliki, baina inbar da. Mm.